Barkatu. Bai? Barkatu. Galderatxo bat. Zein urtetan gaude? 2015. Eta hau Bilbo alda? Bai, Bilbo bat. Bueno. Egun honetan, nire gogoak utzi nahi baitu mendia. Maldan behera doa guro, nire gorputz biluzia. Onera ekarri nuen handikan, nire tristura haundia. Gizon doiorrek egin zidaten, bide gabe itxuzia. Orain zikina, zitala banaiz? Orduan nintzen garbia. Maldan behera doa guro nire gorputz biluzia. Eta hil eta gero ere, maldan behera joan behar aldu. Bilboko euskara uzkurrik usten dut. Izan ere, behitu. Guztia, gaztelaniaz dago. Ze, ez daukazu ezer esaterik honen inguruan bilbotar bezala? Bai, bai, egia esan arrazoia duzu. Gabriel Aresti zara, ez da? Baina, nik gauza bakarra eskatu nuen duela 40 urte. Nire izena inonez jartzea. Ez dakit zelan ezagutzen nauzun ba, baina suposatzen du nire guraria bete dela. Bai, gutxi gora bera, ez dago kalerik eta ikastatxerik eta euskaltegirik zure izenean ia. Oh. Lasai. Ai ama. Eta, zer, euskararen inguruan, ze dinozu eba? Hainbeste kale polit, Bilboko, baina euskara entzunez. Egia da, asko ere ez dela entzuten, Gabriel, baina ere esan behar dugu, hil zinenetik gauza batzuk lortu ditugula. Gaur egun, alfabetatzeari eta hezkuntzari eta euskaltzaleen aleginari esker, bilbotarren 40%-a euskalduna da. 40%? Barkatu, baina nik ez dut inondik ikusten euskara plazetan, kaleetan, inongo gune edo dendatxoetan, okindegietan ez daukagu segurtatuta euskaraz mintzatzen denik. Hemendik etorri naiz paseoa ematen eta jendeak arraro begiratzen zidan. Ez dakit zergatik eta ulertu erez. Egia da, guretzat ere, euskaldunok sarri ez dugula lehenengo hitza euskeraz ematen aurreritzien gaitik, lotxa gaitik, gaizki ulertutako errespetua gatik. Eta gure erronka bat ere da, 2005 honetan euskarari funtzio eta espazio guztiak, funtzio eta espazio berriak ematea irian, baina bai, egia da, gehiago egin behar dugu. Bitu gainera, kasualia ez, hemen bagabiz udal hauteskundetarako programa prestatzen, eta gure proposamenetako bat da euskararen mapa bat sortzea. Urtsu ba, begiratuz, ba, Bilbon egon daitezken euskararen arnazguneak identifikatu, horiek lagundu, sustatu, eta gero bestetik begiratu, ba, ze auzoetan, zentrotik, auzoetaraino, azterketa bat egin, begiratu ze auzoetan egon daitezken gabeziak, eta horietan ba, sustapen lan bat egitea. Ba, bertako eragileekin lan eginez, azpiegiturak eskainiz, diru laguntza publikoak. Eta... Beraz hor zabiltzate iaz ere egin, baina esan didatzue bilbotarren erdia euskaldun dela. Eta beste erdiarekin ze gertatzen da ba? Hori da daukagun arazo nagusietariko bat. Lehena edo bigarrena agian ikusgarritasuna litzateke euskaldunok ikusgarriago egitea. Baina lehena ezagutzarena da, eta aitortzen dugu gaur egun asko dagoela zentzu horretan egiteko. Euskara ikasteko zentroak adibidez, ni bizi naizen auzoan, Otxarkoa gana adibidez, ez dago zentro bat bakarra ere euskarazko hezkuntza eskaintzen duena. Eta uste dugu udal Bilboko udalaren erantzukizun urgentenetariko bat hori dela. Ezagutzarik ez badago, apenas izango baitugu erabilerarik, eta erabilerarik gabe ez dugu ikusgarritasunik izango. Bai, gure helburua da, ba, euskaraz ikasteko aukera auzo guztietara eramatea. Guk EH Bildun ulertzen dugu, euskara ikastea eskubide unibertsal ba, dela, ba, bertako hizkuntza ikastea izan behar dela, ba, guztiok daukagun eskubide bat, eta Bilbon ez dago bermatuta. Horregatik proposatuko dugu ba, eskola mapa berriztea,
eta begiratzea ze auzoetan dauden gabeziak eta hoietan ziurtatu euskara ikasteko aukera bat eta gero bebai, ba doakotasunerazko urratsak ematea. Euskara ikastea ulertzen balin badugu euskubide unibertsal bar dela, ba eskubide horretarako sarbidea bebai doakoa izan beharko litzateke edo gutxienez horrela ulertzen dugu EH Bildutik. Eta batez ere alegin berezia egin behar da, ba bai gurasoekin, gurasoen alfabetatzearekin eta bebai ba irira heldu berri diren pertsonekin. Hor dago erronka bai. Hor dago. Baina ere 40 urte hauetan bueno, ni pixka bat at egon naiz hori bai, enaiz askorik enteratu, baina bal dago nola baiteko biderik, nola baiteko planik euskaltzalekin batera, eragileekin, euskaraz bizi nahi duten guztioiekin, batera egindako planik euskara benetan kaleetan egoteko? Bai, planak asko izan dira, importanteak ere bai, planak egin izan ditugu 40 urte hauetan noski egin izan dituzte. Baina bi arazo nagusi izan dituzte. Batetik plan hutsean gelditu direla, ideia edo plan gintza hutsean eta ez direla benetan proposamen edo politika bihurtu. Eta bigarren, sarritan administraziotik eragileen edo euskalgintzako beste kolektibo eta euskaltzaleen bizkarrera egin direla, ezta. Modu itxian eta parte hartzea edo haien ideiak edo haien proposamenak txertatu beharrean ba bizkarrera. Eta bi gauza horiek eragin dutena da gaur egun ba Bilbon planak egon izan direla, baina gutxitan bihurtu direla benetan hizkuntzaren aldeko politika. Eta guk esaten duguna da, ba, Bilbo euskalduntzeko egiazko urratsak emateko momentua dela udaletik, ez da? Apurtxo bat hitzetatik hitz asko entzuten ditugu, baina guk behar duguna da konpromisoak mai gainean ikustea eta konpromisoak hori hartzen hastea. Eta horretarako guk gure proposamenetako bat da euskara saia alkatetzatik bertatik kudeatzea. Horrek eragingo luke pasaiaren dimentsioa handitzea, tamainako aurreko kontu bat erabilia izatea eta batez ere ba bueno euskara plana zehar lerro moduan funtzionatu izatea ba bestelako sail guztiekin eta hori egiteko ezinbestekoa ikusten dugu ba alkatetzati bertatik kudeatzea euskara saia. Horren baitan gero sortu genuke euskara plana eta bueno ba alde horretatik ba diru sarrerak handitu, distrito bakoitzean zerbitzu osoa emango dugula ziurtatzea eta bueno, horretarako ba ezinbestekoa alkatetzatik bertatik kudeatzea euskara saia. Beraz, bai, pixka bat proposatzen duguna da lehenengo planora ekartzea euskara, ez da die esan bigarren edo hirugarren mailako zerbait beti bazterren gelditzen dena, baizik eta benetan bilbotarron bueno, ba kezka nagusietariko bat eta Bilboko politiken udal politiken kezka nagusi bilakatzea, ezta. Horra lehenengo pausu bezala euskararen ordenantza bat sortzea proposatzen dugu euskararen planaren baitan. Eta bestetik, bueno, aurrekontu nahikoa eman, alkatetzan bertatik, alkatetzatik kudeatu, aurrekontu nahikoa merezi duena eman. Eta bestetik, bai udaleko ordezkarien eta euskalgintzako komunitatearen edo ekosistemaren eragile ezberdinekin batzorde misto bat eratzea. Oda, zabaltzea, irekitzea, benetan euskararen aldeari diren eragile guztien inputa jaso ahal izateko. Eta horrekin batera, proposatzen dugu behingoz, baliabidea jartzea euskara udaletxeko langileen eguneroko lan esparruan hizkuntza bat izan dadin. Eta ez bakarrik batzuk nahi duten bezala, ere mu intimo edo personaleko zera, bueno, personal bat ez da. Da, azkenean udal hizkuntza politika egoki bat eginez, ausarta, integrala, lehen mailakoa eta tamainako inbertsio batekin eragingo duela, ba oraintxe bertan komentatu ditugun hiru esparroietan, ez? Ikusgarri komunitatearen ikusgarritasunean, erabileran eta ezagutzan baita ere, edo gutxienez hori da gure asmoa eta gure proposamenekin, ba bueno, ba lortu nahi dugun helburua. Jakin badakigu ba EH Bilduko udal taldeak ez duela soluzioa ekarriko ba Bilbon daukagun ba euskararekiko egoerari, baina bueno, gutxienez alegin horretan guk egongo gara, guk jarriko dugu gorea eta bueno, ba espero dugu guztiok eukitzea hor alboan botetarako. Beraz, itz potoloak bota dituzue metik, ezta? Zuen nahia ba omen da politikagintza gure gurasoen etxea defendatzeko jarri, ez? Mesedetan.
Bai, egia da, latza da, baina hemen konpromesu handia behar da. Eta konpromesuaz gain, ikusi dut Bilbok badaukala aberastasun nahikoa. Hori betetzeko, izan ere Abandoibarratik bueltan entorrela ikusi dut. Hemen badagoela, nondik atera. Beraz, ai lagun berri hoiek, proposamenak gustatu zaizkit bai. Nire herriaren gaineko azala. Harria estaltzen duan kolore askotako kristala. Kristalpina, beira preziatua airearen kontrako ikurrin edo armarri arroa. Arbolatik zintzilika agoen katea deseginen haut. Maiu batekin, ala biola batekin. Ai, jakin lagunak zuei begira jarraituko duela. Ongi izan? Egar.